itxaropenik justizia zaramak aularen bozak isile handarrak ozenaka gaurroiatznak Afrikatik mende batera narrazioak oinak zeuzak bizidu ibanen anatosfera Benko baina bizakoa nola itzuko etorri gaixoa ozenaka gaurroiatznak Afrikatik mende batera narrazioak oinak zeuzak bizidu ibanen anatosfera izaten, sufritzen oian pasamo duta mendietan ametsak hildozen itxasorten ediko guetan izaten, sufritzen oian pasamo duta mendietan ametsak hildozen itxasorten ediko guetan ozenaka gaurroiatznak Afrikatik mende batera itxaropena justizia